deba bekua gara. Daramagu igual 11-12 urte, bai, 2014an hasi ginen, gure proiektotxua. 4-5 pertsonakin hasi ginen hau, eta orain familiatxo bat gara. Gure lana da azkenian, kaleko txakurrak, bai perreran dauzen txakurrei, bizitza politz bat bilatu, veterinari xoraruan. Guretzako hau lehenengo aldixa da, berrixa da. Guk beti egin ditugu kanikrosak, martxak, menditik, olako galak, dantza, olako, baina hau, deitu zidaten udaletzetik. Iraiak 28an hitz egiten zituzten kanpoko igerilekuak, basan egiteko egun bat txakurrak uretara. Eta, lehenengo momentuan, baina klorua edo, baina, hori dana hitz egin da dau. Klorua ez daka arriskurik, eta ipiniko ditugu ranpatxo batzuk txakurrak irtetzeko, egongo da piztina handixa, bai txikixa eta bai ertaina. Orduan dau, tamaina guztitako txakurrak disfrutatzeko. Nahi duguna da, egun berezi bat txakurrak eukitzea. Azkenian beti da parkera joan pelota botatzen dizut ez dakizan, eta nahi duguna da bebai, egun horretan txakurrak beraien artean sozializatzia. Ikastia bebai txakurren momentuak bizitzia. Horregatikan eskatzen dugu mesedez, jostailuak, pelotak, gauza guzti horrek, wiki, sobre todo, gauza guzti horrek etxian lagatzeko, egun bategatik. Porque azkenian ez duguna nahi da triskantzak egotia. Pena da, eme bateri tokatzen baldin mazaio hilerokua eukitzen asteburu horretan. Baina ezin duguna da berdina. 5 txakur egotia, 20.000 revoluziones, eme horren atzetikan. Orduan bebai beste puntotxo bada. Kakak, nik uste dut logikoa dela. El truño jaso egiten dugu. Pertsonak ezin dira sartu uretan, egongo da sokorrista bat, orduan zeo zer gertatzen baldin bada, edo txakurtxo bateri, aterain behar baldin badiogu uretatik, egongo da pertsona bat hori egiten duena. Guk bebai txalekuekin edo ikusiko diguzue zeintzu garen markango jakuak, eta hortekan ibiliko gara bebai pixka bat, mantentzen la harmonia eta el buen rollito txakurrekin. Espero dut zalantza guztiak aklaratzia eta etortzia, porque guk markango jakuak ipiniko dugu gure merchandising, gure erropatxuak, eta supermolona. Nahi duguna da pizka kolaborazioa, porque behar dugu. Falta dakagu esku gehiago, behar ditugu proiektu hau segitzeko eta txakurraue bizitza zoriontsu bat emoteko. Danok ongi etorriak zarete, 11-etatik 6-etara eukiko dugu zabalik, igerilekuak, eta sarrera doainik da. Bakarrikan egin behar dozuena, apoginar un poquito protektorarako. Beste guztia, sarrera doainik da.